gauza guzti hauetarako. Bueno, zuen hitza, nik ere baitut galderak, baina, bueno, zuen hitza, altxa besoa eta mikrofona zabalduko dugu. Bitartean, pentsatu bitartean, olatz. Labur, ze lehen luzatu zea. 30 minututan eta 3 sobratu zaizkizu. Iakasik pila bat kendu ditut. Seguro. Kilovatio orduaren prezioa, koste marginalaren arabera, hori laburrantxa esplikatu liteke? Ikehatu itxezeate? Bueno, oantxe bertan, prezio hori dago 50 euro megabatio orduan, eta hori da... Kilovatioa, 5 zentimotan, nahiz ez dakero, pagatuko dugun 25 inguruan. Hori da, gaur egun dagoen prezioa bataz beste. Azken urte honetan, 6 da ego da, 6 zentimo kilovatio ordura. Uneko 20 garestitu da, merkatuan berda. Zer da prezio marginala? Bueno, merkatuan, eguneko ordu bakoitzean iten da enkante bat. Eta enkante hortan, ekoizle guztiek eskaintzen dute. Nik ordu hontan saldu nahi dut energia kantitate hau eta halako prezioan. Eta bestela etzait interesatzen. Eta holako eskaintzak egiten dituzte ekoizle guztiek, ez? Eta beste aldetik daude erosleak, merkaturatzaileak, eta esaten dute, nik hainbeste energia behar dut eta prezio hau ordaintzeko prest nago. Prezio hori edo gutxiago. Eta saltzaileek esaten dute hori edo gehiago. Orduan, osatzen dira eskari eta eskaintzaren kurbak, ekonomiako betiko kurbak, eta ordu bakoitzeako olako kurba bat ateatzen da. Eta orduan, biak gurutzatzen diran puntuan, hau da, eskaintzaile merkeenek guztia salduko dute. Eta erosleen artean lortuko dute energia, gehien edo garestien saltzen dutenen, garestien erosteko prest daudenen artean. Orduan, azkenean energia kantitate bat erosi eta saldu behar da. Eta kantitate hortara iristen da prezioa, ez da izango ez garestina eta ez merkena, bizik eta salerosketa volumena finkatzen duena. Ikusten duzu ez da erresa. Da, peku kurba batean, azkenean, eskaintza eta eskarian artean, gurutzapen ematen dana, ebaki puntua. Ben ikusten duzu, momentu honetan hortxe dago, eta hori da gero azken finean, energia fotovoltaikoa ere pagatu nahi ditzakeena, eta inguru horretan dago. Venga, galderak, gauza batzuk hartu dira hor, oso zer esango dut, zirikatzaile izan dira segerren reflexioak ere. Venga. Eguneroko bizitza junez eta oin egun gaudenez, largoiko hamarkadan tokauzitzaidan Katalunian bizitzi eta bizizentzian fotovoltaika zeholita batekin da, beleta batekin, eta nahiko ondo funtzionatzen ginoan. Beste erremedio egitzuan eta ondo burutze ginoan. Bere zea bazatik janue bategiek eta gauza behartzetik jan ez dala pixka jakin jarruan. Hue maneiatzen, beste erremedio egitzuan egin joan. Hoi, danok ikusten duen bezala nahiko lasai bizi gaitu, kotxi aixa hartzen dira, argite lasai pizten dira hoen digen, eta esperientzi bezala 13 metrun bizi gaituk, etxe baten hemen elizkalien, eta joan zen egun egin ginoan, insuflatu paperakin, paperakin goiko solairure, nola laugarren bizi ginena, eta paperakin, eta hori bai ikusi duela gauza praktikoa izugarri isolatu duela. Otzik haundinen gradu batzeko aldien. Egiledek berehala berotzen dela apartamentu hori, 13 metrokue, bi saharrentzako soluzio egokile, segitu egiten dik ez dara. Eta hori ikusi diat eta merezitik
papera izuplauz hilabean Arabako enpresa batek, eta hor bai merezi duela. Pentsatzen dian, jende hori praktikoki gauzak ondo eginda daudela. Beste gauza bat izango nik itzkan merezi duen, telatu ederra zaukiak. Eta baldo norbai, fotovoltaiko dalakoetik ondo ingo ditugunak, ezia merkeago data, ez. Onata merke, tururu. Gauzak ondo egin, eta ondo egin da hemen da. Esan deuna, junan urtien, gradu bate, hotza asko ez digite, baina gradua gestiziak. Eta hori, claro, tabiketan hori, utxe gauzkeu, eta hori bizitzea pausa getxia, eta gauzio hostia bizitzea, ez da? Eta hori garbi ikusi ginen, hori nik, bai, hori ez hori ez, tratatzea dik gauza, baina bai, telatu aldetik ere, bai, berotzeko, edo arginderra, hori beste mo batekin, beste garen batekin, dakiten batekin posik itzengo nukela. Nik leure esperientzie pasatiak, nagurten egin joan aproba hori, garestik bestek, beste etxin egin joan 1.500 euro, egin garen goiz baten, eta... Esperientzia positiboak, eta seguru, ondoren urtetan etxe bizitzen isolamentuan eta behar handia izango dela. Zerbait erantzin edo ze? Bueno, horretatzarren, lehen aipatu duanean, aurrestea eta eraginkortasuna eta jarri dut etxia, horretik da izatez. Ikusten dugu askotan, gure inguruan daudeneko etxebizitza gehienak, edo eraikin gehienak, nahiko, zaharrak dirala esteko, eta horrek suposatzen dau une hortan energia benetan kontutan hartzen etzala, eta beraz energia asko kontsumitzen dela eta energia asko galtzen dela. Eta ideia hori gero eta bien ikusten dana, azkenean da aire kameran isolatzaile bat sartzia, injektatzia. Benetan eraginkortasun nabarmena lortzen da, eta energia horrezte garrantzitsua eta benetan, ez da garestia. Baina askotan presioarekin esaten da denean, eta hau zenbat urteetan lortuko duzu errentable izatea. Bueno, nik telebista bat erosten dudanean ez dut planteatzen noiz izangoan errentagarria, Orduan, zaitik gauza batzutarako pentsatzen dugu errentagarritasunaren kontzeptuekin eta beste batzutan energiaren inguruan 500 euro inbertitzen dugu zanean, ja pentsatzen dugu kriston dirutza dela. Beste 500 euroak beste gauza batzutan gastatzen dugu, ez? Hortze baita ere nik uste pentsamoldean aldaketa bat egin behar dugula, ez? Batez ere gozotasunean izugarri irabazten dik etxeak, izugarrizko aldi egiten dik gozotasunean. Etxe garritetek, Beraz, lehenbiziko momentutik amortizatuta geratzen dela, konforri. Bai? Gogo eukita, era kaskamaten bizi herri hotxorik, kostatzen da, baina horren txakita hon bat, baina ere etxea, ere batek, eta hori den, zer da hori hobetzeko. Balda norbait hori ondo iten dakiten ditu. Alternatibo gizen berten eta baita, hori naute joko ezin, zein garra egin berten ez da, eta bai. Egin, beste garaiatik duztu egon txik ez hori zatik, ez da. Bueno, ni kasualidadez guantxe bertan indet ere insuflazean asunto hori. Eguneko 20ko aurrezpenak dauzka, adituen arabera, nabarmen somatzen dena da konforta. Ez bakarrik temperatura, baizik eta etxean jerseia eta forro polarrakin egon ordez, jerseiakin bakarrik ondo. Eta, hortaz gain, beste eta horrekin batera, beste interbentzio batzuk ere egin litezke. Eta, bai, merke da, 1.500 euro. Adibidez, egun euritxu horietan, etxeak izugarriatzen eskura guztaba, familien nabaritzen. Zoritxaraz, ekonomika egitetzen da, orkoetxin, egu etxean baduenan, zua egurrak erabiltzen duna, baina ez den posible. Honena beste horien, bi gauza horien, baina baina. Lehen ezein beharrezkoa ez? Beste galderarik, beste proposamenik, beste idearik. Javier, komentatzen duan, azkeneako bat
hasita hauen kontuekin, baina izan gibitzen nola dugu izan. Komentatzen ikusita behariek zetor dizuzuen menpekotasun ezintza laketu gainetik eta nahi zan behar hartu etzala oso ondori oso agiztuela lortu. Hauek zaten eredu guztiapen eredu aldau intze dela, ez? Tan aztekotan, zeintzia eredu kantiat intentzio izan berrin, txarrikume gutxillo, beste, zer bat, ez? Zasuntzu hasi, gariztik saldu, zer pixket eredu behi. Iago, zuzen, hori da. Bai, hausnarketa hasi bakarrik, hasi dira hausnarketarekin, Dute, oso ez pixket, hausnarketa dira diginik eta, bueno, eksinkola liberatu ez, menpekotasun hortarik egin, hau geureko hortan. Metafora bezala, hasi dira, haiek ikusten duten larriena denarekin da, eredu energetikoa aztertzea aldatzeko, baina bigarrenik eredu osoa, granjaren eredua, gaikotzen artean, gizartean, jendartearen eredua aldatzea. Ikusi dutelako energiarekin bakarrik ez da nahiko. Konturatu dira, menpekotasun hitza zer arriskutsua dela. Orduan, kasu honetan ikasi dute energiarekin, baina konturatu dira txerrikumen prezioekin ere bai, eta nolakoa dagoen kudiatuta sistema, nola saltzen duten txerrikumeak, nola ditzen duten, elikagai gaiaren prezioa, ikasi dute energiarekin, eta aplikatzen ari dira orain ja orokorrean, eta metafora bezala nik ikusten dut onelako jendartea gizarte batean antzekoa izan daitekela. Beste galderaren bat sortu bitartean, kuriosia, zer jaten dute txerrikume horiek? Barkatu? Txerrikume horiek zer jaten duten? Zer jaten? Ez dakit, Argentinatik ekarritako soja edo? Elikadura, elikadura eken. Ez dakit. Txerrikontu hori, ze hemen aztekien, geltokien, zorionez, ariz batzuk aldauz eskila behar, hemen ingurun ahitzik etzeo, txerrik etzeo begitzeko, txerrik eskurra jateik. Pinu ez eguea, pinu ez dizertako gaio. Ez da, erlintza lorai etzeo behar. Orduan, aldauz zetik hemen, eta txerrik eskurre lurrestali zeuke hau, da azkenin euki dio. Eskurro hor geldu ditu, hori, dozen ardioan arbolakin. Ze pobreziatan bizidean, ze gabeziatan, ze mateaino kaskarrak gehan, noaino iritxegia Donostiko zean, alde zaharrienez, antigu, aritz hilera bat, entzit sartu zilabean, eskurrez beteta honditu autonu da azkenin. Eta gu gaztetan, txarri eskurbiltzen, iritzen gaitu noarben. Gazak nola aldatzen diren. Zadu momentu da. Bai, nola afektatzen dion Goierri autokonsumoan lege solarran kontrako, nik solarran kontra zera ikustet, autokonsumo lege hori. Bueno, momentuz ez daukagu gure bezeroen artean autokontsumoa egitea erabaki duenik, edo ez digu inork jakinarazi. Orduan, autokontsumoa oraintxe bertan, atera lan legearekin, sarera konektatuta eginezkero, erregistratu beharra dago, eta hori egiten da administrazioaren aurrean. Eta izango litzateke Goienerren bazkidea balitz, jarraituko luke Goienerrekin fakturak egiten, eta gero administrazioarekin beharko lituzke diru kontu batzuk eta deklarazio batzuk bere autokontsumo instalazio hori dalata. Baina ez dauka afekzio zuzenik. Diru kontu horiek, eukilo bat irtikora? Ez, eunetik... Hau ere kontu nazi bat, eta hori ez dakitzen hori errepakatu hortan aritutaren.
Diru kontuak izango lirateke, segurazko 1 kilowattiotik gora. 10 kilowatetik gora. 10 kilowattiotik gora. Bai, da 202 bat tarifak ez daukienak. Ja, 3 tarifan, eta orduan dira 10 kilowatetik gora. Igual nahaztu ingo, baina 10 kilowattiotik gora izango da beste peajeak ordaindu beharra. Hori da, bai. Eta 1 kilowattiotik gora saldua izatea. 1 kilowatetik gora, Erotu nastia, bai, gainera. Erotu bai. Aldatzen dabe urtez urte, hilabete, 1 kilowatetik gora ez jarraitzen dago bardin izaten, autokontsumorako. Ez que pentsaten nengon, 1 kilowatetik gora gertatzen dena da, jungar zarela tentzio altura konektatzera. Baina noindik be, teknologiaren arabera egia da, gero beste maila bat dagoela, baina batzutan da megabatio bat dana. Biomasan uste dut megabatio dela. Hortxe bertan izuztet ez dala gertatu edo gertatu bada oain dala gutxi izango zen eta ez dakit esaten goien horrek kasuan nola eragiten duen. Nik usteet ez dala momentu... Baina, esaten dizuko da partikular gisa, danak beldurtuta hau, Eingo gendukenak ere, hain panoraman nahasi ikusten duzu, ez duzu ditu. Nik uste hor beharko litzakela mugimendu bat insumizio solarra. Ze Katalunian eta egin dutenean inortzaile sartu. Eta oso marketing intsusia litzake gainera enpresa horientzat jendearen kontra sartzea horrelako produzio txiki bat baldin badukatez dirurik ez da dutzen. Iten duzu, kilobatio batzuk garbi sortu eta zeuke konsumitu. Eta gainera sobrakoa erregalatu iten diozu sareari hor. Bai, hortze, esan behar, 6 hilabeteko epea dagoela indarrean sartzeko, 6 hilabete hortan, itzen da egun, ez dakit hemen egurra non dagoen, egurra ukitzeko agian gobernu aldaketa daukagula, eta beraz ez dakit guenetan indarrean sartuko litzatekena. Baina hortaz aparte baita ere, Europa mailean ja hainbat helegite sartu ditugu honen kontra, eta momentuz, badirudi aurrera doaztela. Zen autokontsumoko azken legea, aldez aurretik ataratako baia gehienak baita ere, Europa zuzantarau askoren kontra doaz. Orduan, hortik abiatuta, ikusi behar, ez? Baina egia da, sori ez dela oso ministro inteligentea, esan daigegu, baina lortu dau, beste askok lortu ez da dena. 4 urteetan ez dugu autokontsumoko legerik euki. Ez da ezer egon, ez da egon izunik, ez da egon ordainsaririk, ez da egon ez edez. Baina lortu dau legerik euki gabe, autokontsuma horrela ez egotek ez egitea. Naiz eta egoera legal baten egoan, lortu dau, ez? Legerik gabe legea betetzea. Hoi ikusi behar zertatuko da, baina egia da honen inguruan gora aurrera doanean eta batez ere gobernu aldaketari egin da, ja urtarrilean edo beteko mugimendu bat antolatzeko ideia badagoela. Eredu energetiko barri baterako plataformatik, hasiera gara ja honen inguruan hitz egin. Azken zela, interesa batzen du, emaila hartu eta erantzuna bilatuko nizuke. Eta pentsatzen detena, ontsertan da, edozein merkaturatzailearekin arazo bera izango zenukela. Arazoa autokontsumoa egitea erabakitzea da, eta hortik datozen oztopoak. Ez ze merkaturatzaileekin ari zeran orain kontsumitzen. Baina jakin nahiko nuke zehatzenak eta galdetu ezak. Orduan, uste bat inbidazioa, azkeneko galderatxo bat. Batetikan Parisko bilera zorion hori, eta bestetik zuek bat etorri zaretela uste dut hirurok azkenean energia eta energiaren inguruko boterea herritarrei eman behar zaiela eta beraz geure eskuak behar dugula. Beraz, Parisko hori ikusita, esan duzuen hori ikusita, zer proposatzen duzue, zer aurkatuko zen duteke? Azteko Parisekiko nahiko eskorra naz. Hau, aurretik esan behar, ez?
Aurretik egon direneko dira guztietan gertatutakoa ikusita, beti konpromesu batzurekin heltzen zirenean, beti konpromesu horiek azkenean askozaz simpleagoak errazadak ziren, beti berak hartu dira konpromesuekin. Une honetan daudeneko konpromesuak ez dira nahikoak, klima aldaketaren kontra juteko. Helburua 2 gradutan baino lurreko temperatura 2 gradu baino gutxiago igotzea litzateke. Une honetan heldu direneko proposamenekin 2,7tan egongo litzateke eta askok esaten dugu benetan 1,5 baino gutxiago izan beharko litzatekeela. Hau da, 2 larregi dela, ez? Danadan, ja hasieratik beteko ez da denez, ez dakigu benetan zer gertatuko da, ez? Hortik ikusita, eta orduan hortik baik ere nik uste hemen argi utzi behar gaula erakundeek benetan honen inguruko erabakirik hartu nahi ez badela, eta orduan herritarrok esan dako garala. Eta herritarrok bakotzak bere aldetik eta bakotzak aldagoan lekutik hasi beharko da baita ere bere eredu energetikoa, baina baita ere kontsumo eredua, Xabierrek nahiko ondo esan da, azkenean kontsumitzen duguneko edozein gauzak baita ere energia doka barneratuta. Horren inguruko hausnarketa zabal bat egin beharko da gizarteak, ez dakigu beretan nork eragin dezaken hori ez, baina nik uste dut hor gizarte eragileak hasia garala baita ere azken pare bat urteetan hainbat lan bideratzen, eta guk hartu beharko dugula kostaldegoak garen aurlema hartuko duguna esan dugu, baina bakotzak bere tresna hartu beharko dago, eta ikusi beharko gure bidetik zenolako bideak egiten ditugun, ez? Erakundeek benetan eta gobernuek ez dirudi beraientzat benetako garrantzia daukanik honek. Hori da nire irakurketa bitzat. Horlako gailurrek, ametsak oso goran jartzen dituzte eta gero errealidadea izaten da mingotxagoa edo eskasagoa, ez? Nik uste bere garrantzia badutela, aste honetan zehar, irauten duen bitartean asko hitz egingo dalako gai horri buruz, eta erabaki batzuk hartzear dauden pertsonak benetan bultzatu ditzake zerbait egitea, edo erakunde batzuk bultzatu ditzake, katalizatzaile bezala funtzionatzen du. Gero, azkenian ere gertatzen dira gauza asko espero ez dianak, ez? Helburu batzuk zian Kiotoko helburuak, eta gero, Xabierrek esan duen bezala, krisi ekonomiko batek gehiago egin du energiaren efizientzia eta aurrezpenaren mailan, konpromezu politiko batzuek baino. Beti daude, espero ez ditugun faktore batzuk, gertatuko direnak. Bigarren galdera zein zan? Herritarro zer horretara legia, zer egin genezaken, zer egin behar genuken? Nik etorri nahi zen bezala, esango dizuet Goienerren apuntatu eta energia berriztagarria kontsumitu, instalazio berriztagarrietarako dirua inbertitu eta horrelako gauzak. Baina batez ere hausnartu eta pentsatu zer eta nola bizi nahi dugun. Bilbon izan zen alternatiben herriska, eta hor, azkenean, nola aldatuko dugu garraio eredua Goienerrekin. Gaur egun Goienerrek ez du hartako balio. Eta pentsatu behar dugu, ni nun bizi naiz, nun egiten dut lan, hori aldatu daiteke, edo holako erabakiak ere hartu beharko ditugu. Nik uste dut hortika. Parisari buruz, hitz egingo nuke nahiago dut etorkizunari buruz. Nik uste dut bi arazo solarri ditugula etorkizunean. Eta bata lurrazpian dago, eta deitzen da petrolioaren puntu gorena, zan nahi dut honekin dagoen petrolioa
ez dago nahiko guztientzat, orduan badugu arazo bat, ezin dugu gero eta gehiago kontsumitu, eta hitz egiten nahi naiz mundu osoari buruz, Txina, India, eta guk eski, barruan. Orduan arazo larri badugu lurrazpian. Bukatzen ari da ezagutu dugun eredua, nire ikuspuntutik. Eta bigarren arazo oso larri da zeruan, bai. Lurrazpitik ateratzen ari garena, erretzen ari gara, gasa ala petrolioa, sortzen ditugu izurtzeak, eta izurtzeak ez dira desagertzen, geratzen da gure gainean. Eta honek sortzen nahi da, Parisan klima aldaketa, bai noski. Eta hori gero eta arazo gehiago sortuko ditu. Orduan, zer esan? Nik uste dut arazoak agertuko direla. Eta arazoak gure puntu batean jarriko gaituzte bai. Zer esan nahi duzun? Ez dakit, ahaztu naiz. Baina deno jarriko gaitu bere lekuan, edo izango da gizarte klaseren bat jarriko ez duena, eta gehiengoa bai, hori beste baterako. Ezaztu petrolioa, baina honekin, nik uste dira botako nauzue, baina nauzela. Ezaztu petrolio eta gas naturala energia berriztagarriak direla, badatzen egiten. Petrolio eta gasa sortzen da animaliekin, landarekin, lurrazpian, presioia, eta urte asko pasan ondoren sortzen da petrolio eta gas naturala berriztagarriak dira. Zen ekiten? Epea beste kontu bat. Bai, asuntoa da denbora. Osa, mila eta mila urtetan sortu dena, erabiltzen ari gara hilabete batean. Hori gertatzen ari da. Batean, lurrazpian zegoena, hainbeste mila urte pasa ondoren, momentu batean ateratzen ari gara zerura, bai. Orduan da, asuntoa da denboraren arazo bat, epearen arazo bat, ez energia motaren arazo bat. Ez gara konturatzen orduan, etorkizuna oso txarra eta itxusia ikusten dut. Bueno, ez ditugu, antolatzaileek ez dituzte pesimista ekarri, ez da eskorrak ere, behar da, eszeptikoak, edo izatekotan optimista informatuak. Bere honetan ustea izango dela egokiena, puntuak geratzen dira, adibidez, zuk ustean duzu jarraitu genezakela low costeko viaje egiten. Low costeko viaje egiten. Bueno, etorkizunak erantzungo dizu. Bueno, besterik ez, eskerrik asko hiru izlari, eta eskerrik asko zuei, eta barakizue, egun hauetan badira oligopolioen emanaldiak, Azpeitia, Azkoitia eta Zestuan, eta noski konbidatuta zaudetan, aietarra. Nago pasan.